hiru modu daude parte hartzeko. Erabaki ebakigarri hau hemen daukaguna betez. Zure auzoa hobetzeko iradokizunak ebakigarrian idatziz eta honako toki hauetan jarriko dien postontzi gorrietan, postontzi hauetan sartuz. Lehendabiziko postontzia Sarriko Bason egongo da. Bidebarri Sarriko Baso eta Bidebarri kale kantoian. Bigarrena Bidezabal eta Urkiola kaleetako bide gurutzean eta hirugarrena Gaztelumendi eta Salsidu kale kantoian. Beste partaidetza modu bat aurrez aurrezkoa izango da, karpa baten egingo dena. Zure iradokizunak ustailaren 6ean Sarriko Baso eta Pinaga kaleen arteko biribilgunean ezarriko dugun karpan entregatu ditzakezu. Karpa honek ordutegi hau izango du. 10etatik ordu bietara goizez eta arratsaldez 4etatik 7etara. Eta hirugarren modua, parte hartzeko hirugarren modua online izango da. Helbide honetara idatziz txukun.getxo.eus.